Ibila deforman komunitatea espera eraikuntza hau erosi duelako, erosi zuen 2013 urtean, eta beraz moa bazela eraikin hau zahar berritzea, baiz komentu batetan berriz ere bihurtzeko, baizik eta egoitza berrian bihurtzeko. Eta hemen izango ditu, hiru urte barru, hiru urte terdi gutxikora bera, egoitza berria, bai, bulego berriak eta hori bilirak egiteko ba, dokia, eta altatu da, justo kokapen hau, pixkat hiri berriaren eta hiri zarraren arteko ez da, zubi bat edo jarriz, eta haien asmoa bada izuzen ere, publikoari, ba, zera, orain arte klausura komentu izan dena, ez, da, publikoa bihurtzea, eta hona endanoan sartzeko asmoarik, bai? Eta hau izango da, berez, gu irmindarrok, ez da, hiritarrok, erabiliko ditugun ba, esparrua, etorkizunean, hainbat ekintza egin nahi ditugunean, ez da, mankomunitatearekin, erlazioa duten ekintzen. Bene, hemen dituzko ditu panel, eta hori dira momentuak dituen hiru solairu, bai? Piskat, azalduko dugu bisitan zehar egon dugun bidea, orain, atre honetatik sartu gara, eta pasatu gara justu atrera eta atretik egizan. Eliza, puska handia da, ez da? Ikus dezakezu justu hemen erdian klaustroa dagoela, ez da? Daukizu zen bat, eta atzeko partean patio bat dagoela. Eta patio honek U-forma hartzen dugu, ez da? Ba, hasiko gara egizatik, gero pasatuko gara pasio honetatik, eta lokutorio zarra ikusiko dugu. Hortik, sukaldea, reflektorioa, ikusiko dugu, klaustro baita ere. Eta gero pasatuko gara, arropa garbitzen zuten tokira, patiora, ez da, hau guztiz irekia dena, bertan baratzak zituzten tokia. Eta gero, berriz ere sartuko gara hemendik, arropak lantzen zituzten tailerrak ere ikusiko ditugu. Eta gero, eskailerak hartuko ditugu, bai, hemen daudenak, eta lehenengo solairura egoko da. Hortik, erizain dere ikusiko dugu, ja, bigarren solairuan, oza, lehenengo solairuan, lehen solairuan. Ikusiko ditugu baita ere, bitauden hain daudela, eta gela kapitularra, gela oso garrantzitsua, bero arituko gara hori buruz. Eta hortik, nobizien aldera pasatuko gara, hor nobizien eskola zegoela, bai? Zer nobiziak, bere monjak ez diren monja bezala sartzen, ez diren nobiziak bezala. Eta hor ba, ikasketak egiten zuten. Gero, hemen dagoen galeria zarkatuko dugu, eta iritsiko gara bigarren erizain berira. Gazteleraz, zena enkarnamentu esaten zioten. Eta, pasillo guztia horiko dugu gero, gora armairuak aurkituko ditugu, eta ja, bigarren solairura igoko gara, eta hori ikusiko ditugu, monjen zelda edo logela, bai? Pilo bat daude, eta horregatik eskatzen dizue momentu orotan hori elkar egotea, taldea elkar eramatea, zer bestela despistatuz gero, ikusi dizue ba, labirintu baten antza daukala, eta galdu gaitezke, ados? Beno, fatxada ditu hasiko gara, hemen daukago atletiko fatxada, eta hemen atletiko fatxada. Atreiniz egindako atletiko fatxada hau bada, Rincón de la Romanara ematen duena, ezta? Eta aurretiko fatxada San Francisco kalean duguna. Bada fatxada bat eta komentu osoa Florentzio Antzoleagak eginda. Florentzio Antzoleaga ezagutzen duzu edo bai, berari buruz, bai, oso gutxi, kale bat daukagu, hemen Iruñan, aldezarra, mendiko zurbil, berez, berari eskenita, ez zen ere, bera, kalina oso kuriosat, bera bertan bizitzen zen, bere etxebizitza bertan zeukan. Eta gero, bada Iruñan egin zituen hori hainbat lan, arkitektu oso garrantzitsua, baita ere partaia izan zen Frantziako, Bartzelonako, eta hemengo hainbat elkarte arkeologiko, historiko, artistikoren ez, kidea edo, bazkidea. Eta adibidez, fatxada honen antzandia hartzen duen beste fatxadak ditu hemen, Iruñan, norbaitek esan aldi ere duren bat, edo adibideren bat. Inor? Ahi ez, hemendik oso agertu dugun eliza. San Lorenzo, ezta? San Lorenzoren fatxada, Florentzian Soleagaren da. Gero, San Agustin parrokiaren fatxada, baita ere, beraren bai fatxada zen kanpaidorrean. Eta gero, San Saturnin eta San Nikolas elizen atrioa, ezta? Edo arkupe horiek ere, berak egin da.
Hori, horiek denak, geratzen dute, arkitektura erlijiosoa, dira. Baina baita ere, arkitektura zibila, arkitektura zibil lanak ditu. Adibidez, diputazio jauregian, justu hor, Nafarroako jauregian, badago lorategia, pare-parean, eta lorategera ematen duen fatxada hori, hasiera batetan, artxibategia eta musa arkeologikoa izango zena, ba, hori ere, beraren lana izango litzatzen, bai? Eta berez, fatxada hori ikusten baduzue, ba, San Lorenzo eta San Agustinen antza handia hartzen du, bai? Kurioso baita ere, materialen erabilera, bidorreetan, adreinua uzten du, ezta? Ezkutatu gabe, baina erdiko zatian, erdiko gorputzean, harria landua dauka. Bai? Gero, fijatu zaitezte baita ere, formuta. Fatxada batez ere, erdi puntuko arkuak erabiltzen ditu. Erdi puntuko arkuak zein beste garaitan aurkitzen ditu. Baldakizue? Hori da, erromanikoaren garaian, ez da, maika, mabi, barren mendeetan, eta kasuetan fatxada ba, erromanikoaren antza hartzen du, baino 1900 urtekoa da, beraz, neo-romaniko esaten dio. Hori, kanpokaldea, bai? Baina, barnekaldea, gatu zaitezte, eliza honetan, ez ditugu erdi puntu parkoak, bizik eta, arku puntadunak, beirateak, logurak dituzten arkuak baita ere, bai? Eta baita ere gurutze ganda. Justu hor sabaian, sabaia estan. Beraz, kasunetan gotikoa, baina hori, emeretzi garren, zera, hori garren mende asirakoa izan da, ba, nien gotikoa esaten dioguna. Eta gainera, badauka urs mundu bat, ez da, pareta guztiak, koma guztiak eta pilare guztiak, polikromatuak daude, ez da, pintatutak daude, horrelako, ba, motibo, ez da, vegetalekin, eta hau guztia mantendu egingo da, egoitza berrian, mankomunitatearen egoitza berrian. Gauza bakarra egingo dena izango da, alde batetik paretak, hormak eta pilareak eta gaurak, pixkat barniz oso suabe batekin zuriztatu, baina hori polikromiak mantenduko dira. Eta hemen ditugun hiru erretaula, bi konfesionarioa eta pulpitoa kendu egingo dira. Kontserbatu dugu dira, ez dira galduko, bai? Eta hori, hiruniko hartzapezpikutzak hartuko ditu, eta hainiko hartuko ditu. Bai? Diseinuak, erretaulen diseinuak eta pulpitoaren diseinua ere, Florentzian Soleagarenak dira, baina isturitzak egin zuen. Garai hartako, beharren indasirako, ba, egurgile oso formatu. Eta ikonografiaren aldetik, ikusitzakegu justu hemen erretaula nagusian, bi alboetan badago gizon bat eta gero emakumezko. Eta, orduan, ezkerrean agertzen den gizona hori da San Francisco de Sales, eta eskuinean agertzen dena, monja baten nantza daukan, ez da, Desmosa izan zena, Santa Juana de Chantal. Eta bi hauek izan ziren Orden de la Visitación, hori, Orden Religiosaren fundatzaile. 1610. Hamazazpigarren mende hasiera. Naiz eta oso orden oso zaharra izan, ba izan zen kristautasunaren historian fundatu den orden erlijioso berrienetako bat, bai? Eta justu erdian aurkitzen dugun esena bada Jesus bere bihotza erakutsiz, ezta? Aztelera Sagrado Corazón esaten duguna, eta hor belaunika dagoen monja, baita ere salestar bat, izan zen Santa Margarita Maria Danakuk, eta beran, pues, badirudi, aipatzen zuen askotan Jesusen hori agertena izan zituela, eta beti Jesusek bere bihotza, ez da, sakratua erakusten zuen. Eta zentzu horretan, fijatu zaitezte, beirateetan, bai albo bateko zunbesteko beirateetan, beti agertzen dela, hori Jesusen bihotza sakratua. Beirateak oso kalitate honikoak dira, badira Madrilgo etxe batetan eginda, Maumejan izenekoak, adibidez, badozta baita ere beirateak udaletxean, eta Iruñeko katedrala. Eta, beno, estatu erdiko beirateak, bai, konpondu behar izan direnak, etxe hontakoak dira, Maumejan. Gero, hemen, ikusten dugun esena, hain zuzen ere, oso garrantzitsua ere,
salestarren historian barna, badelako justo Maria eta Santa Maria eta Santa Isabel, ez, topo egin zutenean, biak aurdun, eta Bibliak aipatzen digun esena hori bada la visitación, ezta? Esena eta bada orden erlijiosoa dedikatu eta dago a la visitación de María, ez zen ere, bai? Oso politak dira, fijatu zaitezte, batez ere erdiko erretaulan esenen gainean dauden arkitektura gotiko eta pinakulu guzti horiek, fin-finak eta oso artistikoak. Eta gero hemendik ere, aipatzea bi koru daudela, koru basua eta koru altua. Ezta? Ze hau klausura komentua zen. Beraz, monjak ezin ziren jendearekin nastu, elizau kultua zeukan, eta ona zetozten pues, San Francisco kaleko eta inguruko bizilaguna, arrezu egitera eta meza entzutera, baina monjak beti hor barnean zeuden. Hau da, monjek ez zuten esparru hau zapaltzen, bai? Hori da. Kurioso ez da, ezin nahastea kontua. Kanpotik zetozten bisitariak erabili zezaketen esparru bakarra lokutoriaren bi pasilloekin batera, bai? Bi pasillo hauek. Hemendik aurrera, espaloinetatik aurrera, ate hauek beti itxitak zeuden eta ja publikoa ezin zen onatara pasa. Eta zentzu horretan, fijatu zaitezte, justu, relatxo honetan badagoela tornoa, bai? Egurrezko tornoa. Bai, begiratu dezakezu, Kontuz gauza bakarra hor eskaileri. Eta tornoaren ezaugarri nagusia, bazen, tamaina, bildotx baten tamaina izan behar zuela, bai? Ze, ona eskintzen zioten, bai, jogurrak, zein arabia, zein, hori, ba, baitera arraina, hemen gertu ezin zezaketen, bai, lapiko moduko bat dago, eta gero hori bildotxak ere bizirik eta hartzen zizkioten, eta bildotxak sartzeko, pues, tornaren tamaina ala izan behar. Hau izan behar da, ez dut zaipatu, egoitza berriaren, zera, sarrera, ba, zera, gurpiraukin etortzen direnean, edo itxuak datortzenean, ba, rampa moduko bat jarriko duten, bai? Hori da. Eta gero egiza, salondak duzu bezala erabiliko denean, ba, zuzenean hortik sartuko da publikoa, bai? Lokutorio handian, badago beste lokutorio bat, txikia, justu 40 horren bestaldean, eta hemen ona etortzen ziren monja, osea, gu etorri garen esparru honetara monjak etortzen ziren, eta bestaldean nahiz eta hor sorrastensioan izan, bai, hori sorrastensioan deitu dugu, ba, berez monjak hemen egon golitatek, eta bertan bestaldean publikoa. Eta gero jarri ditugu, bueno, ba, atretzo moduan, hori bieda lontzi, eta argintari bat eta botila, baina baita ere oso garrantzitsua, zinta metrikoa, izuzen ere, monja bizizirelako, haien errekurtso ekonomikoetako bat, bazen arropa egitea. Bai? Orduan, zinta metrikoa hemendik pasatzen zieten, pertsonek, bai, aurrak, zinituak, ba, hori neurriak hartu, eta gero diktatzen zieten, pasatzen zieten zen bat, ez da, maukak, edo, lepoa, eta gero, oi, apuntatu, eta gero tailerretan egiten zuten. Eta horren duke, bat, dirua jasotzen zuten, eta horre esker ere bikoin bizitzen, bai? Bale, ba, kanpai moduko bat, eta horrela abisatzen zituzten ona jisteko. Eta mendik aurrera ikusiko dituzue horrelako kartelak, bai, hemen bi ditugu, baina komentu osoan zehar hainbat eta hainbat kartela ikusiko ditugu. Gehienak badaude, gela bakoitzera sartzen garenean hor goiko partean, bai? Dintela nero. Sukalde zonaldean, eta ezin gaitezke sartu, bai? Baina horrego ziren bi sukalde zituzten. Honako hau, ze aldikatatu berria dauka, eta baldosa guztiak berriak dira, ze 80. hamarkadan, komentuaren dela batzuk zahar berrituen zituzten. Bai, karo, azken finean,
monjak hemen 2003 urtera arte ibili ziren, eta zuelan mende bat komentua ere egita zegoela, orduan zar berritzen lan batzuk egitea, beharrezkoak ziren. Hemengo zorua berriz, bada zoru originala. Eta gaur egun esaten dioguna ceramika hidraulika, bai? Hain preziatua dena, oso vintage, ez da. Beno, ba, sukaldetatik, platerrak eta bandejak, errefektoriora pasatzen zituzten, partidori izeneko ba, lehiatila honetatik, edo pasaplatos, eta izen arikin ere ezagutzen dugu. Berez, taula hau itxi egiten zen, hau igotzen zirke, hori da, eta hortik pasatzen den zaltzera da, zaltzera sartua. Bideo sartzea horrelako panelak ikusiko ditugu, hauek mankomunitatea jarri ditu bisita honetarako, eta badira proiektuaren panela edo argazkia. Bai? Orduan, hor, justu, hemen ikusten dugun arkuak eta izkina, badira klaustroaren izkina, orain ikusiko dugu. Bai? Eta horrelako bulegoak gelduko dira, bulego mota hauei ofizina paisaje, esaten zaio. Bai? Bulego paisaia, ba, guztiz irekiak direlako. Hau ere desagertuko da, zara sartuko, baino, pixkat begiratu dezakezue, badira ba, kamera frigorifikoak eta azkailuak, bai, daude. Errefektorioa, hori, gero eta monja gutxiago benditzen ziren, eta behar horiek zirela eta batez ere ba, beroak hobeto kontserbatzeko, ba, bitu jarretzuten bigortin hauek, ez da, justu zonalde hau besteko eta bestea erabiltzen ez dutelako. Eta gero, edozein errefektorio bezala, pulpitoa hortxe egon behar da, bertara egotzen zen monja bat, eta ba, Bibliaren hainbat zati edo irakurtzen zituen, beste monjak hemen isiltasun osoan bazkaltzen edo afaltzen edo gozaltzen zuten bitarte. Oso kuriosoak sortatu zaizkin nire gutxinez baita ere ordutegiak zen normalean goizeko seietan altxatzen ziren eta haien garbiketa, lanak eta erraztuak egiten zituzten eta gero bederatzi terdiak arte zuten gozaltzen. Beraz, hiru ordu ematen zuten jeikita gozaldu gabe. Hai? Gero, bazkaria 12:00 eguerdian zen. Ba, pixka, ez da, frantsesak bezala. Eta gero ja afaria, 7:00 eta 16:00 zerbitzatzen zen, eta gero ja beste hainbat errezu eta eginkizun, eta ja 10:00 lo egitera, bai? Haien nobeletara abiatzen ziren. Hori da. Kaso honetan, aldatu behar dena, izan behar da, pareta guztia, lehena hori jatina existituko, ordan botak egingo da, balore artistiko horik ez du, eta hemen jarriko da ba, manpara moduko bat, baino transluzidoa edo. Argia pasatzen uzten duena, baina pixkat esparroak ere bereizten ditu. Argi zulo edo azteteaz luzernario moduko horrekin, ez da, kasetoiekin. Eta gero, klaustroaren hiru solairua, bai? Irekiko dira, are gehiago, ze gaur egun ditugun lehioak askoz txikiagoak dira. Bai, gero hobi ikusiko dugu, egotzerakoan, eta arkoen kasuan, arkoa mantendu egingo da, baino beko zatitxo hau, justu, kristalak eta egurra dagoen irekiko da. Batez ere, ba, hori bezeroak eta baita ere langileak pasatu alizateko. Eta, klaustroari bihurtuko da, ba, itxaroteko gela. Justu izan ditzatik bestaldean, bisita bukatuko dugun tokia, koro basoa bihurtuko da sarreran edo hori harrera gelan. Harrera gelan, segun eta zein zerbitzu eskatu, ona pasatuko dira bezeroak, eta hor ba, zenbakia itxoengo dute ez da, ba, bulego batera edo bestera joateko. Koloreak oso garbiak, oso txuriak ez da. Barkatu beraz, nondik sartuko da? Bai, orain ikusiko dugu, baina betu, argia sartzen den ate handi horretatik, hori izango da sarrera nagusia. Hortik zuzenean, harrera zonaldera edo, bestibulura, eta gero itxaro... Eta sarrera hori nora doa? Rincón de la Aduana zonaldera. Osa, patiora eta gero, ja, Rincón de la Aduana. Hori, bai, sarrera, iria, osa, alde zarraren kanpo kaletik. Eta izango San Francisco kaletik, baizik eta hortik.
Bai, gero ikusiko dugu gure, lasaiago, bai. Eta gero gurutzetxoa, gero bisita bukatzen dugunean, kanpora ateratzen zaretenean, fijatu zaitezte, konbentuko leio guztiak dutela horlako mondura bat, eta monduraren bi, zera, hasieran edo, badagoela gurutzetxo moduko hori, bai? Eta kartela guztiak v.j.dute dute bat ez ezik, hor dagoena, bai? Eta hor ja, Biba Jesus idatzeta jartzen. Bak, misteri gabe, kuriositate egin. Bai, ba, gertatzen zaitezte, zes parro kuriosa eta polita, liberean, hain zen arropa garrantzen zuten tokia, eta harri harrian taiatuta, firma hemen daukazue, bai? Esea punto firma du. Eta, klaro, hau ba, baldintza oso txarretan, bat ez ere negoan, ez da, arropa garbitzeko. Zer, beraz, kalentadorea inventatu zutenean, bat, bat jarri zuten hor, eta uberi hauetatik, ez da, baina, urbedoa zertaten. Eta, ja, garbigailu elektrikoak inventatu zirenean, jarri zuten horrelako manpara, egurazko manpara, eta justu hori ikusi dituzuen bituberia, ba, bituberia horien bukaera, mazagoen nabadura bakoitza. Bai? Eta horiek erabiltzen dituzte. Zer gertatuko da labaden honekin, ba, hemendik enduko dute. Zer hau ere bulegoak izango dira, orduan kontserbatu dugu da, eta, klaro, arkitektuek izan zuten lehen pentsamendua izan zen, patiora ateratzea. Bai? Baina automatikoki pentsatu zuten, klaro, tradizioaren arabera, Nafarroako herrietan, la horrelako labadero asko daude. Baina hau ez zen kanpo kaldean egoteko egin, beraz, anakronismoaren bat edo ez egingo genuke. Ordan, seguraski eramango da, Argai baiaren 43 kilometro horietan dagoen etxe batera, ez da, mankomunitatearen ba, egoitza batera. Eta barne, sartuko da, bai? Osa, ikusi beharko dugu, ba, Molino San Andres, edo bat handi bilaba, horietako batera eraman bada. Badaus? Zuek ez kezkatu, dena, den dena, ia, ia dena kontserbatu. Beno, bade, patiora aterako gara, erratu zaitezte hemen ere, badaudela horrako egur maia, edo eskaloia. Bai, edo ni bi teoria ditu. Alde batetik edo arropa garbitzeko edo bestela hori zapaltzeko eta harinak ez bustitzeko. Zekar azken finean hemen garbitzen egon da ura aterako zen eta berez horretarako dago kanal hori. Orduan hemen gehiago da den ikusten oinak ez bustitzeko. Imagina ezazue egoitza berrian, atea justu, ikusten dituzue zera leioak pareka doaztela, utxo gora bera. Bale, ba, bigarren parean, justu hor azpian, hor pareta zulatuko dute eta hor izango da sarrera. Eta orduan diagonalki sartuko gara eta hor dagoen atetik sartuko gara eraikinera. Orain hobe ikusiko dut. Patioa mantenduko da, baino baratza kenduko da. Ez dira horrelako tipulak eta borrajak egonen, baizik eta zera, adokinak bezalakoak jarriko dira. Ados? Eta seguraski hor putzua dagoen tokian, parean, ba, iturri moduko bat. Hori uraren soinua edo entzuteko eta gainera putzuarekin erlazionatuta. Mantenduko dute hasiera batetan, bai, mantendu baita ere. Vale? Erdi aroko putzua da. Bai? Jarraituko dugu, pasatuko gara maitasunaren gurutzetik paretik, bai, horrela ditzen da, Cruz del Amor, eta pasatuko gara eskuineko aldetik. Ze, ezker aldean ikusten duzue, ba, bi lanpara dituela, baina pixkat erortzen ari direla, orduan segurtasun arrazoiak direla eta eskuin aldetik pasatuko gara. Hemendik pasatuko gara, bai? Pasillo txugunetatu, hori. Hori, hortik pasatuko gara. Hori ikusitzak ezue, kanpotik hirugarren tramoan, bat, bi, eta hiru, hirugarrenean hor zulatuko da atea, bai? Hori da.
Hau da justu rinkon dela duana, ez da, eta Inmakuladaren koloma dugun tokia. Beste guztia mantenduko da, eta gero, 2003 urtean egon ziren bisitak eta pues, beste panel hau mantendu egin da, eta oso ongi dator, kegoen zuten ere, toki honen historiari buruz pixka eta dut. Zimarratuta hori zazpimarratuta duguna, hori izango zen gu gauden tokia. Egatu zaitezte, San Saturnin edo San Zernin burgoaren barruan gaudela, eta beraz, hemen dagoen arresia, justu pareta honen azpian dagoen arresia izango litzateke. Bloke hauek ez dira arresiaren blokeak, bai? Orain aipatuko dugu zerena. Eta zentzu horretan, kontestuaz pixkat hitz egiten, hemen daukagu erregaren dorrea deitzen zena. Egatu zaitezte, beste dorre batzuekin konparatuz, asko handiagoa dela, eta erregaren dorrea zen besterik ez dorrea baizik eta gero hemen oratorioa eta hainbat gela zituen baita ere. Eta Nafarroako erregeak batzutan Iruñera zetoztenean hor ere lo egiten zuten. Ez bakarrik erreginen jauregian, baizik eta hemen ere. Gero, San Lorenzo Eliza, erdiaran San Joren, izena zeukana. Eta hemen daukagu ezpeleta jauregia eta hemen daukagu baita ere gaur egun oraindik dirauena justu pareta honen beste aldean Markez de Besoiaren jauregia. Hori da. Eta orain pasatuko gara bigarrenera eta hor argi eta garbi ikusten dugu patioa eta hori zazpimarratuta dagoen guztia Armendariz baroiaren jauregia zen. Eta zein zen ba jauregi polit eta aberatz honen ba, gutxi gora berako neurriak, ba, buelta eman ezazue, eta ikusiko dute hemen patioak horrelako U moduko bat egiten duela, ba, hori zen jauregiaren neurria. Hau, eta gero San Francisco kalera arte iristen zen zatia. Zentzu horretan, zizatu zaitezke hor, bloki txuriak ditugula, oso ezberdinak, hori dira Armendariz jauregiaren blokeak. Berrera dira. Hemen dara erabili. Horregatik izan informia ez dira. Espera, beste paretetan ez ditugu ikusten. Baina, bueno. Ba, Lourdes Sekoa Madrinaren imakina zan. Ikusten dituzten fosak ioiak ziren, duela gutxi arte, hemen izan ziren. Eta oso kuriosoa, zer ditu, 1805 urtean, Madriletik, lege bat atera zen, zeinetan esaten zen, ba, salubritate kontuak zirela eta, ba, hirietako jendea zintzela barnetan edo intramuros zonaldetan joan. Eta gara eta nahi dut, Iruñaren kasuan San Jose hierria eraiki egin zen. Eta gotko guztia, elizetatik atera, eta gara eraman ziren. Baina kasu honetan, 1900 urtean hori eraiki zenen, ala adostu zuten, eta oso kuriosoa baita ere, bizitzan zehar monjak hemen zera, hemen sartuta, atera ez dira, eta gero hitzerakoan baita ere hemen bukatzen zuen, komentuaren bat. Eta hortxe daukagu erretaula hori, barroko-barrokoa, errokoko estilokoa berez, batzen dute bortina polito horretan, bazen, edo bada, Armendarizen jauregiaren beste arrastu bat. Oratorio edo kaperaren erretaula. Bada, erlikia, gordintzeko erretaula, fijatu daitezte hemen daude zulotxo guzti haue, bai hemen, hemen eta hor, bai, kristal batekin gero, bera batekin estatu. Eta, falta zaigu, justu hemen aldean, zegoen kuadroa edo, hau da, berez da zegoen eskultura bat barkatu, justu, kristo gurutzatuaren eskultura eta hori galdetan. Erretaula hau ere kontserbatu egingo da eta artzatezki gutzak hartuko du eta zahar berrituko du. Prari duei eman, buelta osa eman diago, bai. Jote, el trajito, bode ez... No, claro, la vida supuso muy cara. Claro, no, no. Ella, hor daukagu hor baltua, bai, que dikusiko ninguna. Hau beste gela oso garrantzitsu bat, komentu edo monasterio batean barne, gela kapitularra izan zen ere, normalean, ez dira hain luzatu hau, horrela, ezek eta laukizu zen baten non planoa hartzen dute, eta kasu honetan horrelari sinatu dut. Ba, aldare bat egin, eta hona zetorren, ba,
ama superiora edo, eta noizekin eta beste monjekin emendintzen zen, eta erabaki nagusienoak hartzen zituzten. Eta hemen hartuko duten, seguraski, komentutik ez, ateratzeko erabaki garrantzitsu hori, 2007 urtean, eta Gasteiza, non ziren, gara jartan. Badakizue, Gasteizko kampusean, unibertsitate kampusean ondagoen, eta dato kalearen bukaeran, hori da, tren geltokia pasata, bestaldean, hor dago unibertsitateko pasealekoa, ba, justu, letren fakultatea eta biologia fakultatea, gero beste bat dago, eta urrengoa bada, komentu. Ba, komentu hori bada, orden dela bizitazioan, edo, salestarren komentu, bertakoa. Eta, bertara joan ziren, hemen Iruña gelditzen ziren, zazpi, zazpi moa. Baizik, oso, oso zarrak ziren ja, garai hartan, eta gara, konturatu ziren, bata, zera, garai hartar arte, ba, zaintzeko eta ongi modatzen zirela, baina ja, hain zarrak hain helduak izan dak, ba, ezin zutela, hori, ba, zaindu, elkar zaindu, eta horregatik abiatu ziren Gasteizen. Bai? Eta hemen, buelta ematen baduzue, ikusiko duzuen lehiatietik, hemen, paretatxui bat aukagula, ez da San Lorentzo eliza ikusten, baizik eta gure eta San Lorentzo tartean dagoen etxe bizitza horiek ikusten ditugu. Eta paretatxu di honetan, ez harri bat da lorategi vertikal bat, orain modan dagoen lorategi mota horietako bat. Hau izango litzateke nobizien zonaldea, eta hemen nobizak saltzen zirenean, ez da? Amasei urtetik aurrera, hona zetozen, hemen pupitreak eta aukiak eta imaginatu behar dituzue, amai horretan buruzkak eta bilak eta gordetzen zituzten, eta fijatu zer beste justu sarrean dagoen kartela honetan, esaten doa, aki, no se dice jamás, ni pero, ni por qué, ni cómo. Eta argi eta barri guzteko hasiera batetik, eta ba, haien jarrera edo nolakoa izan da. Eta gero, ba, aizki portatzen zirenean, geratxo honetan sartzen zituzten, eta baita ere, azterketak egin behar zituztenean, ba, klase osoan egin lantana, ikasketa, eta banaka hor, hori, azterketa egiten ziren monja. Zera, dela oso arriztatua ez da, batxuko argi hartu etxatzen da, eta izuzen ere, batxuko aterako gara, industrial modukoak, ez da, adreilu, bikoloretako adreiluekin. Ba, hau guztia ere bulegoetan bihurtu behar da, gauza da, galeria pixkat handituko dutela, pixkat zabaldu, hobesan da, eta galeriara, bulego hauetara sartzeko, ez zera, langileak ez dira, oso hartu garen, ogu atera garen atetik aterako, baizik eta hor itxita dagoen atetik, pasatuko dira. Zonalde hori ere zabaldu egingo da, bai? Orduan, bulegoan zonaldea, hau kristalez estaliango da, baina beko partea portxe moduan, arkupe moduan geldituko da, orduan jendea pasatzeko eta euria egiten badu, ba, hori babestuta egon egoteko. Eta gero, lehiatila hauetan fijatu zaitezte, pareka, zera, kanpoko aldetik pareka jarritak daudena, eta justu adreioak bukatzen dira, ez, monjak iristen ziren altuerara. Graten, hori da, tentaziorik eta ez izateko. Ze badirudi, garai hartan, hori garren mende hasieran, Rincón de la Aduana zonaldea, trajin asko zeukan zonaldea zen, ez da, batez ere, zera, asuntu komertzialak eta, eta gero, gauean, ez da, zera, eguzkia eskutatzen zenean, ba, bikoteak eta ona zetozten, ba, haien gauzak egitera, orduan justu kontraste handia, ez da, hemengo arauekin konparatzen baditugu, bai. Zera, enkamamiento izeneko zonaldera, dogelara, eta hau zen berez, ba, ospitale baten funtzioak hartzen zituen logela, bai? Bi hoi besterik ez ditugu, baina imagina ditzakezue, ba, laupa bost gehiago, justu bat denizkinean armairu bat, eta botika moduan, ba, medikamendu guztiak gordetzeko, eta erdi aroa geroztik, ospitale guztietan beti bazegoen erretaula bat, ba, justu otoitz egiteko eta neza ospatzeko, nahiz eta hori hemen zera monjak edo egon, bai? Hemen pareta daukagu eta ez daukagu klaustroko lehioak, ez
¿ta? Lehen eta, zera, solairu, deko solairuan, eta lehen dugu solairuan bezala. Hori da, hau zelden zonaldea delako, duan pasioaren alde batera zein bestera, zelda horiek ikusiko ditugulako. Eta zeldetaz aparte ere, logeletaz aparte ikusiko ditugu hiru kaperatxo edo oratorio modukoak, bai, adibidez, honako hau, osatzen dezu hor, Xabierko San Frantziskori dedikatuta. Gero, eskabat aurrerago aurkituko dugu San Antonio edo San Antonen oratorioa, eta gerrago Kapilla de la Santísima Trinidad, bai, horretengo gara pixka bat, gauza kurioso bat azaltzeko, eta hain zuzen ere galeria hau edo lau pasio hauek monjek erabiltzen zuten bat prozesioak eta egiteko, bai, batzutan egunean zehar, beste batzutan gauean, hori ba, askotan kateraletan eta monasterietan ere klaustroak eta elizak eta erabiltzen dira barneko edo barrutiko prozesioak egiteko. Ba, alberago joko dugu eta hirugarren logelan sartu egingo gara. Justo abitua hemen ezin zuten gorde, horregatik lehen ikusi ditugun aman komunean zituzten armairuak. Gero oso kuriosa baita ere, agua benditera, ezta? Bai altxatzerakoan, goizean zein lokartzerakoan, ba, hori, pixkat, santiguatzeko edo. Bai, ditu, hemen duzue, ba, beste tailer bat, lehen ikusi ditugu arropa tailerrak, ezta, armairuekin. Baina kasu honetan, ba, gauza konpontzeko erabiltzen zuten gero. Adibidez, hemen mantendu eginda, argizariak, ez da, egiteko tresna, tramankuloa, bukaera justo zulotxoak ditu, bai, hortik metxa edo ateratzeko, eta gero honetan erabiltzen zituztenak, eta dozin konponketa egiteko, pues, maila erabiltzen honen zuten. Hemen data garrantzitsu bat agertzen da, lehen aipatu duguna, 1610, hori da, ba, Orden de la Visitación de María edo Salestarrak fundatu zen urtea ez zen ere. Lehen lanetako bat, horrendik ikasten ari zelanik, ba, proiektu hau enkargatu zioten. Gauza da, ez da ekonera ziur, ze lan hau, azten lan hau, firmatuta ez da. Beraz, ez dugu oso seguro. Hala ere, ba, erren nazi munduaren baraiko espazio bat zen lan eta hartzen du, gatu zaitezte bat ez ere ez da, bilari hauetan, eta goiko kapitel diko izotik, egin zero zapata, izuzen ere, eta bero goiko partean, artesonado, kasetoiekin, ba, estilo oso klasikoan. Eta, ba, romantaren edo grekotaren baraiko, ba, tentu bat eksabaiaren antza, hartzen. Eta, hau bihurtu behar da, izuzen ere, egoitza berriaren arrera. Eta hor daukazuen argazkia. Berria da, pasabidea, bai, izan ozen, ezkerretik eskuinera zeharkatzen duena. Gero, hor txedaren arkua, izango liratik klaustroena ematen dituzten arkua, eta beraz, hemen dagoen mostradorea, justo banko hau, egon dagoen mostradorea, hor txe egon liratera. Hor dagoen atetik, justo behiratearen artean dagoen atetik sartuko da publikoa, ez da, dena lau-laua, eta hemen, ba, ez dena, ordua edo emango diote, bulegoan sartzen, bai? Baina. Eta hemen zen, ba, monjak zetuzten zonaldea, eta hemen errezu egiten zuten, ba, fedelekin, eta baita ere hemen kantu egiten zuten. Eta hori salde regina bat kantatu digu.